Kaixo, bideo honetan, bigarren bidalketako hirugarren grabazioa burutzera noa, horretarako aurreko grabazioko praktika aurreratuko dut. Lehenengo eta behin, Tinkercaden sartuko gara, eta egingo duguna da modifikatu, duplikatu bat egingo diogu praktika honi. Eta aurreko praktikan botoia sakatzen genuen eta argia pizten zen beti ere botoia sakatuta zegoen. Orain honetan, botoia sakatuta, behin sakatuta argia piztuta mantenduko. Eta itzaltzeko berriz sakatu beharko dugu botoia. Horretarako, zirkuito elektrikoa berdina izango da, eta aldatuko dena da programazioa. Eta programazio hau pixka bat aurreratuagoa izango da. Lehenengo eta behin, proiektuari izena aldatzeko, memorian aldatu aldiogu. Kasu honetan, bigarren bidalketako biblia pasa izango da. Programazioarekin jarraituz, pixka bat gehiago sakonduko dugu programazioan. Lehenengo eta behin, egingo duguna da aldagai batzuk sortuko ditugu, gure LED eta botoia konektatu ditugun pinetan, zerbait gertatu eskero, fisikoki montatzean, zenbaki horiek, pin horiek aldatu ahal izateko eta programa guztia aldatu behar izateko sortuko ditugu aldagaiak. Orduan, sortuko ditugu bi aldagai. Alde batetik, konstante eta aldagai oso bat izango dugu LED-arentzat. LED-a 7. pinean daukagu. Eta beste bat sortuko dugu botoiarentzat. Kopiatu eta pegatuko dugu, eta hemen aldatuko dugu botoi, eta 9. pinean sartuko. Beste alde batetik, orain zenbaki hauek agertzen diren toki guztietan gure aldagaien izena jarriko ditu. Adibidez, 9 zenbakia dagoen lekuan, botoi jarriko dugu, eta 7. zenbakia dagoen lekuetan LED jarriko dugu. Honela, zerbait txarto dago fizikoki pinetan, hemen pinak aldatu, eta hemen zenbakiak aldatu eta bakarrik, programa guztia aldatuta geldituko litzateke. Orain, zer egin behar dugu? Analizatu behar dugu, kondizio batzuen bitartez, ea gure botoia sakatuta dagoen, digital read botoi hori balio hori, ea balio high edo altuan dagoen, eta LED-a piztuta dagoen, edo itzalita dagoen konprobatuko dugu. Orduan, kondizioa izango litzateke. Botoia sakatuta eta LED-a itzalita badago, LED-a piztu beharko zen. Aldiz, botoia sakatuta eta LED-a piztuta badago, LED-a itzali beharko zen. Horretarako, analizatu beharko dugu gure LED-a nola dagoen. Eta beste alde batetik memoria bat burutu beharko dugu. Lehenengo eta behin gure kondizioak sortuko ditugu. Adibidez, hemen pixka bat modifikatuko dugu. Lehenengo ifean, analizatuko dugu ea
gure botoiaren balioa altua den, eta irakurketa bat egin behar dugu gure ledarena, hau da, digital real read ledarena, ikusi behar dugu ea low dagoen. Vale? Bien. Low badago, memoria bat, mem izeneko aldagai bat sortuko dugu, high egoeran jarriko dugu. Eta oneri, nola? Analisi hau azkarra den, delay bat sartuko diogu. Arazoak ekiditeko botoia sakatu eta soltatzerakoan. Ze pasatu alda botoia sakatzean, pizten da, baina gero egoera aldatu eta segidoan itzaltzen dela. Horretarako delay bat sartuko dugu. Beste alde batetik, kontrako egoera planteatuko dugu. Orduan, beste hitz bategaz, kontrako egoera idatziko dugu. Hau da, digital read botoia irakurtzen dugunean, hau da, high dagoenean, eta leda piztuta dagoenean, high balioan, gure memoria lowen jarriko dugu. Oso. Honela, memoriak kontrolatzen ditugu. Lehenengo eta behin, memoria, nola, aldagai bat den, bal modukoa, bai, hemen goian deklaratu beharko da. Balio oso bat da, vale? Bestela gero erroreak emango dizkit. Orain, beste if kondizio bat duen bitartez, gure memoriaren egoera analizatuko dugu. Hau da, memoria high egoeran badago, hau da, botoia sakatuta, leda itxalita badago, gure leda piztu beharko dugu. Aldiz, gure memoria lowen badago, edo botoia sakatuta, leda itxalita badago, esan nahi dago, gure leda piztu beharko dugu. Bien, orduan errepasatzeko. Gure leda itzalita dago eta botoia sakatzen dugu, vale? Memoria jaien jartzen da. Orduan, egoera hau saltatuko du, vale? Eta hona etorreko da, memoria jai egoeran badago, hau da, leda itxarota badago, gure leda piztu beharko da. Jai. Aldiz, gure botoia sakatu eta leda piztuta badago, memoriako aldagaiak low balioa hartuko du. Orduan, hurrengo pausoa izango litzateke memoria analizatzea. Nola, leda piztuta dagoen, orain itzali egin beharko da. Orduan, simulatu egin dugu. Simulazioan, errore bat daukagu. Zeren dugu. Kakoak falta direla. Hemen, kako bat falta zaila. Eta orduan, hemen... simulazioa hasia, hurregatuko dut, eta botoia sakatuta, ikusten da, leda piztuta mantentzen dela, eta ni botoiatik
Segua aldentzen badut, kurtsora aldentzen badut, mantentzen da testu. Aldiz, berriz sakatzen badut, leda itzali egin da. Berriro pizten badut, berriro sakatzen badut, leda pizten da. Eta berriro sakatzen badut, itzali egiten da. Eta azkenik, pizka bat sakonduta, sortuko dugu testu bat. Testu hori da, gure monitore seriean, hemen nahiko genuke agertzea, leda piztuta dagoenean, hemen testu bat jartzen. Leda piztuta dago, eta leda itzalita dagoenean, hemen testu bat jartzea nahiko genuke, leda itzalita dago. Horretarako, pare bat gauza egin behar du. Lehenengo eta behin, void setup funtzioan, serial egin instrukzioa jarri behar da. Serial egin. Eta abiadura bat esleituko zaio. 9.000 eta leda pizten den lerroaren ostean esango dugu inprimatu nahi dugun testua. Leda piztuta dago. Horretarako serial print ln instrukzioa erabiliz, agotxa artean, leda piztuta dago testua idazten edo. Aldiz, aldiz, itzalita dagoenean, leda itzalita dago testua jarri edo. Dago testua jarri edo. Berri simulatu eskero, eta monitor serie ikusita, botoia sakatzean, simulatu behar dut, itzalita dago, eta botoia sakatzean, pizten da, eta leda piztuta da. Aldiz, berri sakatzean, itzaltzen da, orduan testua leda itzalita da. Honela izango litzateke aurreko praktikaren praktika aurreratu bat edo sakonago bat. Honetarako planteatzen ditut ariketa, sakontze ariketa gehiago.